Ahí va. Hore mamua eta misterio bat egutzen dago. ¡Oh! Ay, me cago yo encima, ¿eh? Ay, ama. Anda. Flash! ¡Hey! Tranquilísimo. Ese acojono, ¿eh? Ahí, ¿sabes? Paiazua. Stephen Kingeko novela bat. Ay, ama. Ay! Hostia. Jartzu, babaiak. Desde luego no abeira izen. Izan, joa. Iri pasantzaik. Asko arriskatzen nahi, ba. Ni egunero pasatzea. Ni dagoeten burukin jozezkit. Hola, danak. Atekanto guzik eta Tinkanko, venga. Ai! Zer bate pasako da. Alkanteretik sartuko da, eta gero zomorro batzatako hortik. O bai, o esku bat ateako da. Hola. Buah, qué putada. Txu. Ay, que me cago. Ai, zuloa! Ai, dizuten, nei? Ai, ez dena ikusi! Ai, ez dena ikusi! Ai! Jo, Zuzamana! Zer da, katue? Paiasoa. Zer da, zera, Hau, ba. Hau pirrutsi zangoek, bauan ba. Otako lo, olako bat. Desagertutako paiaso bat. Zer mamu bat anibari bat zen. zera mamua paiasua da. Paiasua da, ira. Ez da mutu mamua, oza, ez da mutu paiasua. Niko horatze dut aurreko It pelikula. Bai. Eta paiasoak bildurra, esango nuke bildur gehiago moten, zauela aurrekoak. Bai. Badakitzu iten kulpagatxik diagnostiko diela 185 edo olako paiasofobiak? Osa, jendeak dituen paiasuekin traumak da pelikula honegatxik. Madrieko bat. Flipas, ikusten dau payaso bat en plan kaletik. Mitiko son en la puerta del sol da zenak argazki bat. Que le da beldurre muten zola. Cuando acuerda kriston traumia. Ai. Bihotzera taka. Retro, Juju. Eskua luzatukeu. Eta barrura. Baina hortikan kabitzen da ume bat? Bai, umia bai. Bai, kabitzena. Ai, nik ez dut behituko. Mira, pasa, tensioa erakatia. Emango izunik plastaria. Bo, paiasoa, emaiak. Ez da ziren, hau umea janik, osazik. Etu dira. Barrure, ez? Ala, venga. Nik uste erganingo dagoela, no. Ay. Ai, ama. Ez hartu. Ez dut ikusi. Y yo que me alegro. Zein dut. Ui, bola, hostia, du. Ainak. Ay, ama. Ay. Ai, eskua jandio. Ai, ama, besua. Besua janaldillo. Ai, ama. Besua, bitu? Besua janjo. Ostras. Ahí va, eta ez bukatu baina. Hombre, behin hasi ezkio. Ai, ba. Ai. Eta Bolbenur, eta zirkoarekin. Ere mandeu. A tomar viento fresco. Hostia. Katuek dena ikusi dago, Bai. Katuak ez dakizketan? Odol mantxia. Ni behin ikusi dut beldurrezko pelikula bat, Nik inoiz. eta jazta, inoiz gehiago. Ez dut ulertzen, zeratik handiak ordaintzen dauen, zinemara bateko, gaizki pasatzeko. Nik ere ez. Pues ya está.